Eguerdion, Good morning again. We return to the program of this congress, World Federation of Colleges and Polytechnics. This time with many participants on stage to talk to us. Orain programarekin jarraituko dugu eta hainbat parte hartzaile izango ditugu eta munduko hainbat ikuspegi iztze egingo ditugu. Hatson Baliko presidente dauka, Joaquin James Calleja, Europako prestakuntza teknikoko presidentea, Ali al Abudabiko Abu politeknikoko zu zuzendaria, Hepei, lanbide eziketako eh, kidea, txinan, eh, Eta berak bideoz parte hartuko du, Jefferson Manaes Acevedo, Fluminense Institutuko errektorea, Kurrat alain, Izeo programako zuzendaria, Faisal Abadeko eta Mari Faraoni. Mari Faraoni, Australiako Jonsen Institutoko burua. Nahi duzuenean. Good morning, although I think it's just after. Egunon. Tira, egunon, baina hau um, goizak aurrera egin du. Plazera da hemen egotea panel honetako kideekin munduko hainbat ikuspegi eh, azertzeko nik federazioan lan egiten dut eta niretzat privilegioa da. Gainerako kideak, adi baita munduan gertatzen dena, eta niretzat pertsonalki eta profesionalaki plazera da lanbide hau egitea izatea. Goizean itz, i, entzun ditugun izaldiak oso interesgarriak izan dira, lanaren etorkizuna aritu gara eta horretaz hitz egiten jarraitu duko dugu. Sortu dira dagoeneko ideia oso interesgarriak. E, inguruan gertatzen ari denaz, baina baita ere horrek duen impactuaz lanbide hizketako prestatzailegaren aldetik. Espero dut panel honetako kidek gai horiek berak garatzen jarraituko dutela. Ideiak, esan bezala, oso interesgarriak da eta izugarri gustatu zait. aip hori e, eh, mandelarena esaten zuena, beldurrik ez dugula izan behar erabakiak hartzerakoan, eta baita ere itxaropenari buruz zioena. Itxaropena izan behar dugu eta behar ditugu egitura politikoak ba, berme emango ditugunak egiten dugun hori sostengatuko dutenak eta horrez gain inbertsioa ere behar dugu hori. Funtzeskoa da gobernuazari garenean, gobernuak hor daude gu babesteko, gure lanean laguntzeko lan sektore honetako, lanbideziketako sektoreko profesional garen aldetik. Horretaz gain, asko hitz egin dugu teknologia, zaldaketa teknologiko ez, eta espero dut, egunen batean donostiara telestransportatu halko naizela australiatik, hogeita la hor pasa behar izanik gabe, egazkin batean sartuta. E, elburu bera partekatzen dugu e, gure erakundeetan hau da e, guztiontzako hezkuntza baterako sarbidea bermatzea, inklusioa, gizarteko kohesioa, hori guztia hezkuntzaren eta prestakuntzaren bitartez badakigu hezkuntza aldatzen ari dela. Eta prestakuntza eta gaitasunen garapena daudela, garapen ekonomikoaren oinarrian egoerri alde guztietan gainera azken bi urte hauek erronka handiak jarri dizkigute aurrean. Bi mila mundua geratu egin zen, gelditu egin zen. Eta guztiok partegatu genituen gizatasun eta empatia esperientziak eta ordutik badirudi egiturak kolokan jarri direla nola bait. Badirudi ez gaudela erabat ziur egoerari dagokionez ez dakigu nola neurria hartu nola horrek atuintzat hori da Australian dugun egoera eta horri egin behar diot aurre nire erakundeko zuzendari naizen auletik aur aldetik lanaren mundua aldatzen ari da praktikak aldatzen ari dira eta baita gure itxaropenak ere gure lanpostua gure languneak jasandute aldaketa azeleratu horren impactua, ez, teknologiaren bilakaera azkarrarena eta badira zantzuak aditzera ematen ditugutenak egiturak eta eta eredu operatiboak agian, ba zarkituak geratu direla, ez? Gure e, agian ja ez digute balio 2023rako, dugu dela urte batzuk bai, baina orain ez. Horregatik migrazioa jasangarritasuna um, gai horiek guztiak juntzeskoa dira gaur egun eta gai garrantzitsua jartzen dituzte mai gainean zorionez mundu osoko ordezkariak ditugu gaur hemen eta horrela ikuspegi globalo bat izango dugu. Ikusteko nola ari diren eskualde bakoitzean gai hauek jorratzen eta nola egin aurrera nola eh, bilakatu nola garatu eh, panorama aldakorronetan eta gure languneetan ere pentsatuz gure aliatuetan eta gure langileetan. Eh, saio hau interaktiboa izango da. Nik galderak egingo dizkiet panelistei eta besteek ere iruzkinak egin ahalko dituzte. gaite zen beraz. Ta lehenengo galdera Jeffersonentzako da. Covidaren ondoren ikusi dugu aldatzen ari dela gure bizitzeko ikasteko modua. e, zure ustez erronka erantzuteko gai gara edo beste eredu bat behar dugu egun on guztioi po, oso pozik nago hemen zuekin egoteaz tragedia handi bat gainditu dugu pertsona asko ezin dute gaur gurekin hemen egon galdu egin ditugulako horregatik konturatu behar gara, ba, erronka izugarria dugula aurrean horretaz gain, arro egon behar gara, arro gure kompromisoaz. Adibidez, txerto bat sortu ahal izan dugu, baina beste gauza batzuek lotxatzeko, batzuk lotxatzeko modukoak dira. Adibidez, herrialde batzuk ukatu egin dute evidentzia zientifikoa, hezkuntza gure ustez hezkuntzak ezkuntzak gehiago garatu behar da, gehiago harakatu behar da mundu berri honetarako. Baina, erronka, hau dia dugu aurrean esaten genuen bezala, adibidez, klima aldaketa. Eta horregatik, gure ikasleak prestatu trebatu behar ditugu, kontziente izan daitezen, ba, mundu jasangarri baten beharraz baina hori ez da nahikoa. Horretaz gain, e, prest, behintzat, Brasiletik horrela ikusten dugu, elkarrekin bizitzeko prestatu behar dugu edo, edo saiatu behar gara. Gizadia ezinbestekoa da, eta iruzuta behoiek diren, ekonomia berria, ekono, teknologia berriak, jasangarrateasuna, eta azkenik, Gaitasun, gaitasunak etika eta konpromisoa biztanle guztiekin eta ez bakarrik talde jakin batzuekin talde privilegiatu jakin batzuekin. Jefferson entzat we are, we are Iruditzen seizue gai zaatela egokitzeko bai behinzat horretan saiatzen gara, ezta Hezkuntza bada irekita dagoen liburu bat eta etengabe hobetu beharrekoa da. Horregatik saiatzen gara jarraitzen hiru printzipio horiek, hiru pilare horiek etengabe egokitzeko eta eraldatzeko. Ongi, inork ez erresan nahiko luke? Eskerrik asko. Pakistani buruz hitz egin behar badugu, 112 milioi biztanle daude, eta herritarren ehuneko hirurogeita bostek hamazazpi e, eta beratzi urte inguruan ditu beraz herrialde gaztea da, erronka handia dugu eta beharrezkoa da lanbide ziketaren sektorean aurrerapenak egita Pakistanen izan ere kontzeptu berria da Pakistan dearrentzat eta urte gutxi daramatzagu honetan lanean gauza berria da beraz oraindik ere herritarrentzat. Eta ikusi dugu oraindik ere ikuspegi teknologikotik asko aurreratu du behar dugula. Giza kapitala hor dago. Argi dago, baina teknologiaz eta automatizazioa hitz egiten dugunean oraindik asko dugu egiteko. Horretaz Arreta jarri behar dugu, benetan eh, lanbide eziketan. Eta, ezkuntzaren hobekuntza orokor bat bilatu behar dugu. Ez dugu nahi ere ez den denak eh, doktoreak ingeniariak izatea noski. Baina nik adibidez, ba, hostalaritza erakunde batean lan egiten dudanez, badaki tekintzaile askok asko sufritu dutela kobia dela eta eta behar dute prestakuntza baina baita ere birziklapen bat jakitzak, jakiteko beste beste online nola lan egin dezaketen. Asko egiteko Eta alaber, lan egiten dugu digitalizazio ereduan aurrera pausoak ere lortzeko. Eskerrik asko, beste galdera bat. Konton hartzen badugu, aldaketa teknologikoen erritmo bizia, galdera litzateke ea guk kontuan izan da, hainbat instalazio ditugula, nola eskain dezakegun beharrezkoa den gaitasunen multzo hori. Arratxaldeon, egor dion, A, txikinen diada zuekin hemen egotea. Bai, bimila e, bi ere hemen egon nintzen, eta privilegio handia da berriro ere hemen kobidaren ondoren egon alizatea. Ni instituto baten zuzendaria nahi, zortzi mila ikasletik gora edukitzen ditugu, Eta horietatik asko herrialdetik kanpodik datoz maltan gaude, boste mila biztan le ditugu, Eta gazteen artean enpleguak eta hezkuntzak duten lotura uler dezaten industria kanpusera eraman behar dugu eta horretarako badaukagu oso programan biziotxuan mila berreun aliatu industrial ditugu bazkide, bestela esan da. Eta zergatik eramaten dugu industria kanpusera, ba ni guzti sinetxita Iru ditzen zait, gazteek, jada, ez dutela sentitzen erakarpen maila hori ezkuntza sistema tradizionalarekiko, Gure batzuek aintzuzten ere esaten digute oso aspirgarria dela horregota laborategi batean, e, konferentziareto batean, eta jende horritz egiten egotea, eta kontatzea zer egin bar duten. E, zertarako egon Googleera jota den dena jakin badezakegu, ez da? Edo YouTube, edo TikTokek dena kontatuko badigute, ez da? Esaten dute, han ikasten dutela. Beraz, e, guk ikasi eta aldi berean trebatu egin behar dugu gure burua eta horregatik garrantzitsua da enplegatzaileak ere irakasle bihurtzea. Paradigma aldaketa da nola nahikoa. eta zuetako asko jada ikusiko zenuten eta e, askok e, irakasle askok ez dituzte irakasle gisa itortzen enplegatzaileak, baina ez badugu egokitzen sistema formal horretan gertatzen ari dena. Eta ez badugu kontuan hartzen, eta ez badugu bateratzen lan munduan gertatzen ari denarekin, ez dugu aurrera biderik. Eta goizan entzun duguna eta gero, ba, azpimarratuko nuke horixe dela ikasi duguna hezkuntza, eta prestakuntza ertxiki lotuta daudela eta gainera lan mundua erakargarria dela ikaslentzat argi dago, interesatzen zaie, eta gu gure institutoan adibidez, urtean zeireun ikas legaltzen ditugu, zeireun, zeireun irailan matrikulatzen dira eta otxailan desagertu egiten dira. Eta horren arrazoia jakin nahi izan dugu. Eta arrazoia da lan aurkitu dutela, hau da, ordaindu egiten dietela, askoz ere zirraragarriagoa da, e, ordaintzen dizun esparro batera mugitzea eta hor lan egitea teknologia berriekin eta lanean dagoen guztiarekin. Eta galderari erantzunez, erronka. Nire iritziz, guk dugun erronka, bai maila pertsonalean eta bai irakasle gisa. Bada, enplegoaren munduarekin bat egitea, uztartzea eta horrela gure erakundeetara, gure kanpusetara eramatea e, hori guztia. Eta gai zabargarra gure ikasleak e, mantentzeko, baina hor enplegatzaileen e, lankidetza behar dugu esan dudan bezala. Goizan hitz egin dugu, binkaintasunerako ikastetxez, eta Aipatu nahi dituzu adibidez eraldaketa teknologikoak eta horrek nola eragin duen ikastetxe hauetan? Estatu batuetan, adibidez, covid iritsi zenean zer egin genuen? Ba, er erreakzionatu egin genuen, ez da, azteko. Eta erabaki genuen online eskaintzea, prestakuntza, eta beraz, ba, noski, interneta baliatzea horretarako ba, aldaketa batzuk egin behar izan genituen, eta ikusi genuen ba, borroka egin behar genuela, gure ikasleek funtsezko alderdi batzuek ikasi behar zituzten, Eta zer gertatu zen, ba, interneten trebatzen hasi eta gero, etzutela nahi itzuli gure erakundeetara, ez da? Eta, industriak ikusi du, ba, e, horrek arazoa dakarrela, ez da, asko getuten itzuli nahi, eta horrek erakusten digu zer garrantzitsua den gaitasunetan arreta jartzea. Eta horrere, galdera hori sortzen zen, ez? Nola utzi alde batera e, sistema tradizional hori e, badago antzinako metodoa deritzona, ez da? Ba, ingelesa, matematika beti da nik irakatsi dira. Eta beraz, horrez gain, nola txertatu beharrezko diren gaitasunak ikaslek barneratu ditzaten eta hortaz arrakasta. Izateko aukera izan dezaten, hitz egin dugu, ere zer nolako eskola uste tasa dagoen. Eta zentzu horretan lan handia egiten ari da. Gaitasuna barneratu hitzaten abandonua saiestuz eta lan mundura ongi prestatuta iritsiko direla bermatuz edo bermatzeko nahian. Estrategiari dagokienez, zalantza ditugu noski finantzaketari dagokionez ere nola finantzatu ezkuntza eta zer nolako politikak ditugu ere laguntzeko. Bauzu zerbait esateko honi buruz? Arratxaldeon, eguerdion, ez dakit jada zer esan? Ez dakit, oso ondo. Tira, e, badaki dena da, oso pozin dagoela, hemen dagoelako. Eta... zalantzarik gabe, hemen zaudetenok ni baino aditu handiagoak zarete. Dena den, gustatuko litzei dake ideia batzuk, aipatzea. Zer nolako e, esperientzea, ditugun aurrera, eta bar nik ingenieritza eta teknologia erakunde batean lan egiten dut, eta guk sortzi mila, sortzi mila ikasle ditugu. Eta, ba, ez duten laguntzen saiatzen gara, eta gero gure erakunden matrikulatzen ditugu, laurtera, Edo laurteren urteren buruan gradu bat izango dute titulazioat eta horri esker lan mundura iritsi izango dira. Zer gertatzen da? Edo zer gertatu da pandemiarekin? Ba, duela bi urte pandemia iritsi zenean galdu egin genuela ba, denbora asko, hasteko denbora askoa eta guk lan egiteko genuen moduan ere gaitasun handia galduen dituen Eta ikasleentzako funtsesko aldi bat da, ez da? Eta ikusikin nuen, ba, batez ere alderdi praktikoa nola asetu zela gure arazoa. Eta esatzen bai zu, arazoa dugu. Behartu gaituzte, maila teorikoan irakastera, baina industriak ez hori behar. Eta jakin hitz egiten genuen, eta ondori hazen paradigma eraldatu beharra zegoela. Asko ere, izera praktikoagoa behar zutela, batez ere lehenengo bi urteetan. Bi urteetan, joango baziren, beharrezko zelako eskumen horiek barneratuta edukitza. Bigarren mailarako iruditzen zitzaigun ezinbestekoa zela. Eta pilareak ez dira soilik trebatzaileak baizik eta baita ere arautzen dutenak. Horiek ere prestegon behar dira eraldatzeko. Gaur egun eraldatu behar dugu gainera, ez badugu aurre hartzen, atzean geratuko gara. Eta horrek ondorioak izango ditu, eta ondorioak gainera luze irauten dute. Hori dela eta, eta paradigma aldaketaren ondorioz, aurrera pausak eman alizan ditugu, eta hogeita margarren postutik lehenengo amarretara igaro ali izan gara gure herrialdean. Besterik ez, eskerrik asko, zorionak, zorionak, aurrera pauso horien gatik. bai hori oso garrantzitsua da, egoera honek luze irango du ez da, eta Australia nahi zuzen ere, Ez dugu langabeziarik, migraziako oso, e, mugatuta daude eta ezinbesteko ezinbesteko tresna bihurtu da prestakuntza eta bir prestakuntzaren alen aipatu dena. Eta gauza oso interesgarriak esan dituzue jada beste islariek. Australian adibidez ikusi dugu lanbidezeketaren eskaeran berak adabat gertatu dela. Lehen esan dugun bezala lana egin nahi dute gazteek eta ni eta prestatuta ezagun ba lanean hasten dira lana eskaintzen badiete eta guztiontzako galdera bat dut du, iruditzen zaizu hori kaskagarria dela etorkizunera begira eta badakit ere hitz e, egingo digutela beste gezkei buruz, baina hau bat iruditzen zaizue eta alaba da nola birkalibragatu merkatoa bermatu alizateko lanbide ezik eta oraindik ere garrantzitsua dela etorkizunean. The, the dialogue with the society, the dialogue with the product sector is so important. Gizartarekin eta sektore produktiboarekin hitz egitea oso garrantzitsua da Brasilen une honetan arazo handi bat dugu eta da gero eta ikasle gehiagok uzten dutela hezkuntza sistema dela arazo ekonomikoen gatik, eta horregatik batzuek lan abilatu behar dute, edo baita ere dela beste arazo batzuen gatik. Ikasle batzuek, adibidez, ez dute interneterako sarbiderik, ez dute tresna egokirik, eta gure ikastetzen euneko largoita zeik aipatzen zuen ikaslek internetera sartzeko arazoak zituzela, zailtasunak zituzela, guk erronka handi hori dugu esku artean. Eta batzuetan gure ikasketa planean, Bilatzen duguna da malgutasun handiago bat margotasuna behar dugu ikasleak erakartzeko, eta hori da aukeretako bat. Eta horrez gain, ere, baditugu ba, eskola asko, eta batez ere gure erronka bada, teknologiaren erabilera gauzagarriagoa izatea. Eta Esperimentatzeko aukera izatea, etengabeko ikaskuntzarako e, joera hori e, garatu al izatea ikasleen artean eta garrantzitsua da ere gogoan izatea ez soilik eskoletara etortzen diren ikasleak, baizik eta baita ere baita ere lanean daudenak eta etortzeko aukera ez dutenak. Oso garrantzitsua da hori eraldaketa bat bilatu nahi badugu. Ja, yeah. uh, so... eta garrantzitsua da horrekin guztiarekin lan egitea eta prestakuntza maila handiago bat lantzea ez da hori aipatu duzu. Hori, moda e, modan dago orain edo jada ez dira. Ba, gure kasuan gauzak ezakit pixka desberdinak dira agian pakizaren kasuan. Eta pandemia baino lehen ez genuen barne mailako turismorik, baina pandemia dela eta hasi dira pakizanen barruan, bidaiatzen, eta horrek aukera handiagoak sortu dizkie enpresariei asko ikasle bila ari dira e, lan egin dezaten eta irtenbide automatizatu idago e kienez gure kasuan ere hausnarketa batekin behar dugu hausnarketa batekin behar dugu aukera emateko ikasle ere ezagutza bat izan dezaten mundu digitalizatuari buruz e, lehen ez zuten aukera hori ez da eta Eta ikusten dugu beharrezkoa dela, osasun gintzan, ostalaritzen, arlo guzti guztietan, ari direlako erabiltzen gero eta teknologia gehiago, eta garrantzitsua da aldaketa guztiak barneratu izatea ikasketa planetan. Eta hor sartzen dira, ba, digitalizazioa, eraldaketa digitalan guzti guztia sartzen da. Beraz horre, berrikuspen handi bat egin beharko dugu, ni markataritza ganberarako ere lan egiten dut. Eta horregatik, ba, iruditzen zei garrantzitsua dela, gure ikastetxeetako graduatu asko ekintzaile ere bihurtzea. Hau da, enpresari bihurtzea. Pertsona horiek, beraien enpresa propia sortu izan dezaten. Eskualtxa mesedez zuen semela esan di ez es zuenak, arrakazta dela, ba, mediku izatea, abokatu izatea. Zematek esan di hori es sue, zuen semela Zue bakarrik ez du sinisten gutxik duzu eskua. Estatu batuetan, arrakasta izan nahi da, ba, ospitale batean lan egitea, mediku gisa edo abokatu izatea, ibaiaren ikuspegi polit batuen bufete batean... Hori urertzen dugu arrakasta gisa ezta? Eta gustu dut ez dela gertatzen bakarrik, Ezatu batuetan, iruditzen zen gertatzen dela e, mundu osoan zehar, ez Guk langile guztien neuneko bergoita mazaiaren prestakuntza eskaintzen dugu, neuneko no? bergoita mazaia lanbide eziketatik. Eta gure buruzagiak ez dira askotan ohartzen beharretaz eta dakiten nola helarazi behar horiek dauden behar horiek eta hor talkak sortzen dira. Eta askotan guk ideia batzuetan aurrera egiten dugu, baina ideia horiek e, bertan bera dira gobernu aldaketa hau Beraz, ongi ulertu behar da, zer esan nahi duen lanbidezak eta sustatzak eta gobernuek hori barneratu arte aurrera pausoak zailak dira. Etengabe ibiliko garelako aurrera egiten eta porrot egiten. Eta guari garen zuzen ere lanean, e, hainbat herrialdetan oztopoak ditzen laguntzeko lana zaila da. Egia da, lango gorra, baina horregatik da engarrantzitsua ere gobernuekin bertsoak egitea. Gurean, gobernu berriak adibidez, hitz egiten du, ezkuntza eta prestakuntza ematen duten eragilez, eta horien balioa azpin marratzen dute, doako prestakuntza eskaintzen dute, ere arlo lentasunezko batzuetan, ez dakit badirudi, ya ja, da tematu dela gobernua, ez da? I realize that they are much Bai, nik beste zerbait aipatu nahiko nuke ikaslekin hitz egiten dudanean, ba konturatzen naiz guk uste duguna, baina askoz ere argiagoa direla. Agian e, guk aien adinean genekena baino gehiago dakite, ez? Eta ikaslek ba ulertzen dute aldaketak ikusten dute aldaketa kazkar gertatzen direla eta egiten dutena da ba hasi aurrena ikasten eta gero joan prestakuntza bat egitera, ez da? Hor aldatu dira. Eta horrez zer pentsatua eman dit, ikasten dugulako kreditu ez, ikasketa planez, denborez, atxeen aldiez, etxeko lanez, eta barrez eta tesiez, eta eta lenguaia hori guztia izugarri gustatzen zaigu, ez da gustatzen zaigu horrela hitz egitea, baina hori ez da gazten lenguaia. Ez dut horrela hitz egiten. Eta gazteekin hitz egiten dugunean ikusten dugu lehenik eta behin gauza bat dela, e, gauza bat dela e, guztientzako onuragarria izan daitekenaren kontzeptua, baina beste bat dela errealitatea, jada horrek ez du aplikatzen eta guk prestakuntza ematen dugu lanbidezik eta eskaintzen dugu eta ikusten dugu ba ez dagoela guztientzako baliagarria den formularik horrela irakasle gisa zer egiten dugu, gure ikasleak behatu, gure ikasgelak behatu, eta ikaslei benetan asola zaiena da mikromaila, ez makromaila 2008 hogeian, jekinenean covid horrean genuela, hori izan baita eraldaketa handien sortu duen elementua, eh, ezkuntzaren historia osoan, nene erreformak izaten genituen izpide, eta benetako erreforma iritsi zen 2008ko martxoan, ba Teamsen adituaginen, ginen, edo ez dakitzer teknologiatan adituaginen. ginen. Eta ikaslekin hitz egin da, ikusi genuen mikromaila oso oso garrantzitsua zela. Ulertzeko, ulertzeko zer den gure ikasleen abia puntua, nora iritsi nahi duten, eta online lanean hasi ginenean, orduan jakin genuen gure ikasleen euneko e, barkatu honda berrogeita marrak ez zutela interneterako sarbiderik. Gure herrialdean, biztanle kopuru oso handiak egoten dira egunero eta une oro internetera konektatuta, baina egon da berrogeita ez zuten inolako sarbiderik. Eta bazauden ere, konektatzeko gogo handia zutenak, baina bazauden ba, pijaman konektatzen zirenak, berandu konektatzen zirenak, eta askok horrela ulertu zuten, ba, ez zutela bizimodu hori nahi. Ondorioz eta laburbilduz, gure ikastetxean hiru alderdi azpin marratzen ari gara. Kampusean industriaren presentzia egotea, hau da, enpresa gehiago egotea bertan. Komunitatea eta gizarte erantzun gizuna hori funtsezkoa da gure zentroan. ezinbesteko baldintza bada eta hogeita bostogitamar ordu gutxienez eman behar dituzte komunitatearen lanak egiten eta horretarako edo horregatik kreditoa jasotzen dituzte bestalde badago lantokian ikastea ezin prestakuntza profesionaleko zentro batera joan e, titulazioa jaso eta gero paper utxea duzula lanean hasi inolako eskarmenturik gabe inolako e, eskarmenturik gabe azken batean hori e, onartezina da Naiz eta egia den ikasle askok hori e, nahi dutela. Hain bat eszenario daude, eta esklusio digitalari dagokionez Ezin dugu ahaztu munduan, herrialde askotan, biziko zuten, bat zaudela esklusio digitalean biziziren ikasleak. Nola egin aurre horri, ali? Tira, irten bide hori oraindik bilatu egin behar dugu. Eta badakigu beharrezkoa dela egiten duguna kustomizatzea, hau da, pertsonalizatzea. Eta ikasleek ulertu behar dute ekoizpena ere kustomizatu egiten dela. Eta zerbait ekoitzen nahi badugu, internetera jo behar dugu. Enpresa batera joan behar gara. Laginak eskatu behar ditugu. Pertsonalizatutakoak ere ez da. Eta horretarako fabrikazioa behar da. Noski. Baina ez da oiko ekoizpen bat adimenduna izango da. Eta iruditzen zait, industria gai izan behar dela berriro hitz egiteko politeknikoekin eta guk entzun egin behar du, zer nahi dute, zer sortu nahi dute. Eta guk adibidez, badaukagu eskarmentu oso ona, programa nuklear batekin duela bi urte, aukera izan genuen, abudabiko instalazio nuklear bateko langilea trebatzeko, Eta gero esan zigutu nahi ez dugu langile gehiago nahi. Orain e, bestelako profil bat behar dugu. Ez bagenu, ez bagenu entzungo, esan zutena, gure programak porrot egingo zuen. Ez zuen balioko, ez zutelako horrelako langile gehiago behar. Beste gauza bat, nik ikusi dudanaren arabera, badago aldez aurreko beste ikaskuntza bat, eta horri buruz ez dugu hitz egin. Aukera bat eman behar diegu, ere, ezkuntza sistematik atera direnei, lan egiteko atera direnei, ikasi baitute eh? asko lanaren bitartez. Eta pandemia baino lehen ikaskuntza zentroetara itzultan zirenean askotan esaten genien ez, ez e, eldu zarete edo ez ez, ez duzu behar duzuen e, kualifikazioa zarete sartu zentro honetan. Orain hori aldatu egin da, aldatu egin da pandemiaren ondoren. Eta orain saiatzen ari gara aitortzen alde zaurreko ezagutza hori. Eta guk aitortu egiten dugu lantokian egin dutena. Eta zenbait kreditu ezarri ditugu ikasgeletara itzultzen direnean haiek ere lagun die zaieten inoiz lan egin ez dutenei ikasten ari direnei eta lantoki batan inoiz egon ez direnei truke bat egiten duten nolabait jakintza truke bat ikasgelan Eskerrik asko, ez dakit oso ondo zen denbora bora dukagon, ordu bete? Ah, ez ez ez, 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 ez esaten diate. Ea, eskatu digute mm, laburra goaritzeko minutu batzuk baino ez ditugu ez ikusten inigo. Baina, denbora mugadera eta galdetuko dizuet. Zer zer gustatuko litzei zue, eh? praktikan jartzea. Gauza bakar bat aukeratu beharko bazenute. zenute. Zer gauza aukeratuko zenukete, eta e, zer gateka, e, kontuan hartu aukeratu beharko zenuketela, gauza hori iruditzen zaizuelako aldaketan diakarriko lukela. Eta pentsatu, dirua eta politika arazo bat ez direla, bai? Ea, gauzak zainak dira, denbora muak daude, Baina bat aukeratu beharko banu, esango nuke, ba, inbertitzea. Inbertitzea, irakasleen, prestakuntzan, formatzaileen, prestakuntzan, gure lanbidezik eta zentroa prestatu egin behar ditugolako eta horiek aldi berean belaunaldi berreiak prestatu behar dituztelako. Eta horretarako gure irakaslek babesa behar dute, laguntza behar dute. Sormenez eta eskumenez eta modu kritikoan erabilializateko teknologia. Teknologia berez ez gauza simplea eta gai izan behar gara teknologia modu pedagogikoan erabiltzeko. Aukera handia da. Eta gure sistemak lagundu gaitzake, eh? edo lagundu die zaioke sistema osoari ikaslek oinarrezko gaitasunak izan ditzaten. To the life in the world. Erakunde etara etorri eta gazten belaunali berriak bizitzarako eta lanerako prestatzea. Pakistanen falta zaiguna industriaren eta erakunden arteko partenariotza da, hezkuntza erakunden arteko partenariotza. Asi gara, ura eraikitzen, partenariotza hori eraikitzen, baina oraindik oso berde dago gure ikasleak prestatzen jarraitzen dugu antzinako tradizioei jarraikiz, baina enpresaren mundua, industriaren mundua etengabeari ari da aldatzen digitalizazio, automatizazioa, teknologia berriak ordaude, daude, gure herrialdeak eh, ospe handia du eunen eh, esportazioan, sektore horretan de de Pakistan. Be, Pakistaneko BPGaren euneko berroita marra, eunen esportaziotik da, importa, dato, guk e, ikasleak prestatzen ditugunean, arlo horretan enpresek esaten digute, ba ez dituzte beharrezko gaitasunak e, egungo eta etorkizuneko eunaren industriaren zat, niretzat hori da falta dena. Industriaren sektorea biltzea eta hezkuntzaren sektorea biltzea mai baten inguruan, ba, ikasketa programa batzuk sortzeko hain zuzen mundu horren premiak islatuko dituztenak. Beraz, industrien sektorea ere inplikatu behar da, lagundu diezagun programak prestatzen. Eta horrela nazioarteko merkatuetara prestakuntza hobearekin iriz daitezen eta horrek iroltza ekonomikoa ekarriko dio gure herrialdeari eta gure ikasleei lagunduko die nazioarteko merkatuan sartzen. Nik hori hori nahiko nuke e, industriaren eta akademiaren arteko uztarketa. I... Gauza bakar bat aukeratu beharko banu eta zaila da bakar bat aukeratzea nik e, haundira joko nuke, ez? Gauza bakar bat denez. Ez dut uste ozeanoek banandu egiten gaituzten herrialde gisa mundu global batean gaude eta gure pertzeptzioa aldatu behar dugu. Hau da. Andina ja garenean eta pensatzen dugunean zer behar dugu gizakiok bizitzeko baura, oksigenoa eta jakiak, baina horiek irurak kentzen baditugu hortik, nik esango nuke elkarrekin lan egiten badugu, erakunde guztiok elkarrekin lan egiten badugu mundu osoan, guztiok egiten, egiten badugu gauza beraren alde, eta elkarrekin lan egingo bagenu pertsona bakarra edo erakunde bakarra bagina bezala guztiok alko genuke bizi existitu ze gauza asko ari dira gertatzen da tira adibide bat jarriko dut akra second class citizens gurekin 10 emakume etorriko dira gurekin lan egitera Herri, beraien herrialdean bigarren mailako herritartzat eh, e, jotzen dituzte emakume horiek eta gure gana etorriko dira eta eguzki energiaren sorkuntzaren arloko prestakuntza emango diegu beraiek ere trebakuntza hori eman ahal izan dezaten. Beraz trebatzaileak trebatuko ditugu emakume horiek beraien herrialdetara eh, e, joango dira bueltan eta beste pertsona batzuk trebatu eta hola etengabe. Etorriko diren urrengo amarrak ba, ur bilketaren arloan trebatuko ditugu beste amar adibidez, E, beste amarrek e, ikasiko dute nola sortu elektrizitatea. Hori biderkatuko baliz, amar bidera, amar bidera, amar bidera, amar. Imagina dezagun ura bila daitekeela basamortuetan, lurle horretan eta hor nekazaritza ezar daitekeela. Laguntza horrek guztiak hemen hitz egiten ari garen Horrek lagunduko liguke eta eskatuko nizuek pentsatsezagun mundu honetan ez Brasilgo ikuspegitik edo Australiako ikuspegitik edo gure herrialdeko eh, ikuspegitik pentsatsezagun globalean. Horrela mundu hau betirako aldatu ahal izateko. Thanks Roger and uh hopefully either, uh, events like this with uh, the World Federation. Eskerrik asko, espero dut federazio batekin egiten dugun eh, topaketek lagunduko digutela. Nik ere ideia hori bera aukeratu nuen, beraz aldatu egin beharko dut. 2000 an nire politeknikoko zuzendari bilakatu nintzen eta asko lan egin dugu tokian tokian eta nazioarteko mailan. Eta gero pentsatu nuen, tira, guazen eh, politeknikoen munduan rankin bat bilatzera. Eta hor konturatu naiz, eh, hainbat erakundek egiten dituzela rankinak, politeknikoen rankinak. Eta esan hon, ba, guk ez dugu ikas, ikerketarik egiten, ez dugu patentarik sortzen, ez ditugu irizpide horiek danak betetzen, beraz, ez gara rankin hon batean sartuko. Ez gara gora rankinean, naiz eta enplegagarritasun mailarik handiena izan gure herrialdean badirudi, horrek ez duela ezer esan nahi nik ikaslerik onenak ditut, gaituenak, graduatu aurretik, hori ez da, horrek ez du, ez esana nahi, rankin horretan egoteko, harri garria iruditzen zait. Nik, uh, rankin bat egiteko garaien aldaketa basartuko sartuko nuke, hor. Izan da dilea, oiko irizpidetatik desberdina, ez ditugu patenteak egiten ez. Ez dira patenteak egin behar gati bakarrik. patente bat nahi badugu produktu kigarri bat sortzeko zerbait mekarturatzeko da. Ez da patente bat sortzeko besterik gabenik zeo zer aldatu halko banu. nahiko nuke politeknikoen rankina egiteko irizpideak aldatu. Bikaintasuna beste nolabait enfokatu alizateko. James. thank you, Roger, for reminding us to... Eskerrik asko, Roger, gogorarazteagatik oso arraintzitsuak diren bi alderdi. Zenbat milioika pertsonak ez duen sarbiderik interneterako eta zenbat hogeita hor mila pertsona hilitzen direla gozeagatik munduan egunean. Nik gauza bakar bat aukeratu beharko banu bide eziketarako, eraldaketa onartzea, eraldaketa ari ongi otorri egitea litzateke, gure ikuspegian, iku, eh, ikasketetan, enpresekin dugun harremanean, laneko egutegi bat sortzea, kreditu kopurua, eraldaketarekin bat egin behar dugu, eta ez bakarrik alderdi pedagogikoan baizik eta gure ikastetxeak kudeatzen ditugun moduan, gure ikastetxe eta politeknikoak kudeatzen ditugun moduan. Izan ere, guk ez badugu aldaketarik egiten munduak gu aldatuko gaitu. Pertsona asko daude munduan eta politikariak barne, beraiek espero dute gu aldatzen, jorok ez duza lantzan jartzen eskuntza, nahite asko eskuntzan gertatzen ari dena, inork ez du salantzan jartzen, unibertsitatean gertatzen ari dena, ez bakarri gure herrialdean. Badakit bi sektore horietan oso galdera gutxi egiten direla. Ez direla zalantzan jartzen sektore horiek. Kerrizi... Iruditzen zait, eraldakaterakin bat egin behar dugula. Eta... Beraz, eh, eskuntzako sektorek bat egin behar dute, elkartu egin behar gara. Ez gara unibertsitatearen anaia pobrea, ez, ez, ez gara hori. Agian beranduegi da amazazpi urterekin pertsona batek lan egiteko eta ikasteko aukera izatea. Niretzat, eraldaketarekin aldaketarekin bat egiteak esan nahi du, mentalitate aldaketa bat. Nik irakasle gisa ez dut inoiz irakatsi L lana ikasketa baino interesgarriagoa dela. Nire familian ikastea dena zen, baina belaunaldi berrien zate, egungo gazten zate, teknologiak, aukera guztiek, guztiak eskaintzen dizkien gazte horien ez, teknologiak esaltzen die nola bilatu lan bat, nola gozatu, nola ondo pasa. Edo, eskuak erabiltzen baditugu, e, burua ere erabili behar dugu, baina gu ez egintzen esaten esanez eskuekin egiten dena automatikoa dela eta buruarekin egiten dena automatikoa. Nere aholkua litzateke eraldaketarekin bat egitea e, ikastetxe politeknikoetan eta lanbideziketako e, ikastetxeetan gure ikasleak bertan gera daitezen ahalik eta denbora luzeen eta giz, bizitza osoko ikaskuntza bermatzeko. Eskerrik asko. Egia esan adibide bikaina da hori eta erakusten digun nola aldatu lanbide ezik eta ulertzen dugun modua. Esan didate, denbora bukatu zaigula, gortu zaigula, baina labur-labur esango nahi nuke ba, gure izlariek aurkeztu dituzten ideiak, ez eh? horien artean ba, lankidetza globala, gure federazioarekin aztertu beharko genuke. Malgutasunaren garrantzia ez dago irten bide bakarra, e, ikaskuntza planei dagokien ez, gero partenariontzak enpresarekin, bikaintasun zentroak, e, ikasketa planak birdi Eta nola lerrokatzen dugun lanbide, eziketa eta goimailako ikasketekin, unibertsitatearekin. Ez da din arrakalarik egon hor. Pentsatu behar dugu ze prestakuntza eskaini trebatzaileei, trebatzaileen trebakuntzaren garrantzea, horiek bai daude mehatzean, mehategian, beraiek trebatu behar baitituz, gure ikasleak eta azkenik gobernuen babesa, bai aldardi politikotik, bai finantzariotik. Baina, asierako itz, nire hitzetara itzulita, guk erabakitzen dugu itxaropenean oinarrituta, eta ez beldurrean oinarrituta. Ni oso baikorra naiz. Gauza asko lortzeko aukera ditugula iruditzen zait, iraganean ere oso ondo egin dugulako eskerrik asko panelistei.